Bestalde, azken urtetan bezala lanean ibili gea indarkeria sexistari gabeko festak antolatzeko eta herriko mugimendu feministarekin lankidetzan bai protokoloari buelta bat eman diogu eta udaletik ere emagin elkartea kontratatu da hainbat lanetarako. Emaginekin alde batetik informazio gunea izango dugu bai uztailaren 3 eta 4ean Mikel Laboa plazan, 9-tatik 12-tara eta pixkat eraso matxisten inguruko kontzientzia lantzeko helburua du informazio gune honek. Eta bestalde arreta puntua ere emaginen eskutik, 2 egun hauetan, egun jendetsuenak izango dialakoan, gaueko 12-tatik goizeko 6-ak arte egongo da Gaztelekuan. Badakigu beste momentuetan ere, lanketa egitea ezinbestekoa dela eta gainean egotea ezinbestekoa dela, eta behar den erantzunak eman behar diala, hortaz protokolo bat ere lantzen ibili gea eta kasu hartatzeko kasuetan Gaztelekua izango dugu gune seguru bezala eta Gaztelekuan atarian kutxa bat egongo da giltzarekin eta txosnare egongo da atetxo, giltza hartu alizateko kodearen pasahitza. Orduan, ipatutako orduetatik aparte, lanean egongo gehala baita ere indarkeria sexistari gabeko festak antolatu alizateko.